Kaixo, ongi etorria. Orain, polinomien arteko batuketa eta kenketa nola egiten den ikusiko dugu. Eta hortarako hemen ditugu bi polinomio. Isa berdiru, gehi bost isa, gehi bi, eta beritzena da p isa, eta beste polinomio hau, q isa izango dena, iru isa berdiru, ken bi isa berdi, gehi isa, gehi iru. Orduan, guazen pentsatzea esaten dutela, nahi dugula jakin zenbaden p isa polinomioa gehi q isa. Biak batutzeko. Orduan, bi modu daude batutzeko, eta kenketa egiteko ere bai. Orduan, egoizuen lehenengo modua. Eta izango izateke erauntara. Hartzen dugu hau, isa berdiru, gehi bost isa, gehi bi, eta batu behar diogu beste guztia. Iru isa berdiru, gehi bi isa berbi, gehi isa, gehi iru. Orduan, parentesien horren batuketa dagoenean zer egiten da? Nola kentzen dugu parentesia? Kentzen da, zeinuak eta mantenduz. Orduan guk kendu dezakegu hau eta kendu dezakegu. Eta honek ere aurrean ez duelako ezerre, beraz, kendu dezakegu. Orduan, hemen nola ingo genuke bantzekoak antzekoekin batu edo kendu. Honek zein du antzekoa? Hau, ezta? Orduan, isa berdiru, gehi iru isa berdiru, dira lau isa berdiru. Bigarrena, maila altuena duna zein da? Hau. Minus bi isa berbik badu antzekorik ez. Orduan, hau izango izateke urrengoa. Ken bi isa berbi. Urrengoa zein da? Bost isa eta isa hor dira lehenengo mailakoak. Hau, eta horran hauek nola diren bost isa eta hemen bat isa izango dira 6 isa plus noski. Beti egin behar dugu ikurrarekin, eta hemen dugu bi eta hemen iru, bi gehi iru, bost. Hau izango izateke emaitza erauntara egitea. Beste era honela izango izateke. Jartzen dugu isa berriru. Gehi bost isa, bigarren maila ez dago horren pasatzen dugu eta jartzen dugu bost isa. Utxunea uzten dugu bigarren mailakoa ez dagolako. Horren jartzen dugu gehi bi. Eta horren hemen goa. Iru isa berriru, bere mailakin, antzekoakin, honek berbi hemen hon behar du, ken bi isa berbi, honekin, gehi isa antzekoakin, gehi iru. Torduan, batuketa egiten dugu. Horren, ze bada, bat gehi iru lau, beraz, lau isa berriru, batuketa delako, minus bi isa berbi, bost gehi bat, 6 isa, eta hemen gehi bost. Ikusten zuen bezala, berdin ateatzen da. Batzuri gustatzen zaizu erauntara egitea, eta beste batzuko nea. Zuk nahi duzu bezala aukeratu, zein gustatzen zaizu gehiena. Kenketa pixka bat komplikatuagoa da. Goazen egitea, p isa, ken q isa. Bi erarak esplikatuko ditut, Lehenengo izango izateke parentesiarekin. Jartzetan, isa berdiru, gehi bost isa, gehi bi, eta kendu beharko diot, q. Iru isa berdiru, ken bi isa berbi, gehi isa, gehi iru, parentesia artean, noski. Horan, parentesia kendu behar dut. Parentesia kendu daiteke? Bai, ez da arazorik, kendu egiten dut. Parentesia kendu dezake? Ez, kendelako. Nola kentzen da? Barrukoei zeinua edo ikurra aldatuz. Horran goazen denei aldatzea. Hau izan batzatek. Isa berriru, gehi bost isa, gehi bi, eta hemen, kenduelako parentesiak ikurrak aldatu behar ditugu. Zer egiten hau? Zer du? Gehi ez da? Parentesi barruan. Horra jarri behar dugu, ken. Iru isa berriru. Zer du? Ken orduan, gehi. Zer du? Gehi orduan, ken. Eta gehi bai badu, ken. Hori egin ondoren, guaz ikustea, zein antzekoa. Hasiko geha, maila altuenarekin beti bezala. Horra, jartzen dugu hau, badu antzekorik, bai hau. Orduan, bat isa berdiru, ken iru isa berdiru dira, bi. Minus bi isa berdiru. Lehenengo egin dugu. Orain, bigarren mailakoa. Hau bakarrik dago, horran, kopiatuko dut ikurta guzti. Gehi bi isa berbi. Urrengoa, lehenengo mailakoak, hemen dugu bost isa,
hemen ken bat isa. Bost, ken bat, lau, isa. Eta azkenik, bi, ken iru, minus bat. Eta hau izango izateke, emaitza. Beste erara nola egiten da? Beste erara egiten da. Jartzen dugu, pe isa lehenengoa goian. Utsuneak eginda, utsuneak utzi behar ditugu ez badu koinziditzen. Horan, hau da bat, isa berriru, orain utsune utzi behar dut, bigarren mailako ez dagolako, bost isa eskubirago, ze ikurrakin gehi, noski, beharkutzak bere ikurra ikui behar du, gehi bi. Hemen daude denak. Orain, bekoak, kukoak, kentzen egin behar dugu. Horan, kentzen badi bada, bigarren honi denen ikurra aldatuko diegu, ken delako. Guazen jartzea, gehi badi bada, ken jarri, ken baldin bada, gehi baldin bada, ken, eta gehi baldin bada, ken. Horran, guk ikurrak aldatzen dizkigu, eta egiten dugu batuketa bat, ez dugu kenketa egiten. Nez eta hemen esan kenketa bat dela, guk ikurra aldatzen dugu, eta batuketa egiten dugu. Dazten geha, bat ken iru, minus bi, batuketa, hemen bi, ez dago zer gehiago, bost, ken bat, lau, eta bi, ken iru, minus bat. Eta ikusten zuen bezala, emaitzak berdina da. Horren da, zuek zer duzuen gustokoa. Era untara egite, edo beste untara egitea. Horren, gira fatako zaigu bakarrik, bidaketa eta zatiketa. Beste bat arte, agur.